Naiz irratian, bigarren kafea. Egun honeta ongi etorri bigarren kafera asteartea da bai, baina lasai gaur ere izango dugu zer ospatua. Kolpeka, josita josi, zaila da ospakizun honen jatorria eta urte aurkitzea, iturri eta datu ofizialik ez dagoelako, baina herrialde askotan gaur urriaren 14 jostunaren munduko eguna da. Kinka larrian dago jauskintza tradizionala, ofizio honen ehungintzari lotutako beste hainbesteren bezala etorkizuna ziurgabea da. Gaur egun erronka lanbidea bizi berritzean eta talentu berria erakartzean datza, belaunaldien berritzea bultzatzeko. Emakume helduek eusten diote desagertzear dagoen ofizioari, baina beste industria askotan gertatzen den bezala ikusezinak izan dira gehienak. Beraiek lana egin, ariekin burrokan ibili eta gero gizonezko diseinatzaileek jasotzen dituzte txalo guztiak. Orduan aipa ditzagun hainbat izan, adibidez, Teofila Adrada, Bilboko jostuna irakaslea, enpresaburua eta asmatzailea izandakoa. Sevillan eta gero Bilbon Joskintza Akademia sortu zuen. Antza denez, Pepita Alizaturri Nafarrak irakatsi zion Frantziako hiriburuko korte eta joskintza metodoari buruz zekien guztia. Eta ondoren, urteetako esperientziaren ondorioz, Teofilak Andrada metodoa sortu zuen, edozein arropa egiteko balio duen patroi metodoa. Txikitan eskaturiko desioen antzera, ilusioz egin zion harrera, arian lotuta, arian lotuta. Eta duela 20 urte zendutako Dioni Ardantza Ormatxea ere aipatuko nukenik, bentako Dioni bezala ezagutzen zuten jostun profesional hau irakasle-lanetan ere aritu zena. Neskato gaztea zela, Ermuko Maria Salaberria jostunarengana joaten hasi zen. Eibarrera gero hobeto ikasteko kontuarekin eta gerora Bergarara. Azkenean 18 urterekin bere kabuz hasi zen. Erakusteari ere ekin zion eta sasoi batean 20 neska izatera ailegatu ziren bere jostundegian. Ondo nagusituta ere, jostorratza eta aria eskuetan zuenean, antxe inon baino gusturago aritzen zen, 80 urterekin zendu zen diman. Ariak, gurasoen ariak, alabearrarenak, norbere gorputzarenak, ariak, lagun minen ariak, behaz topatzeko. Garaikidagoak ere aipa ditzakegu. Txaro Iturralde Sáenz de Bikuña adibidez, Gasteizko udaleko jostuna izan dena 40 urtez. Txikitatik gustatu izan zaio jostea eta behin ofizioa ikasita etxean akademia bat sortu zuen. Eta Gasteizko indarra dantza taldean lan txiki batzuk egin zituen. Horretan, Gasteizko udaleko kultura saiako deia jaso zuen, erraldoien arropez arduratuko ote zen galdetzeko. Erakargarria egin zitzaion proposamena eta heldu egin zion. 1982an hasi eta 4 marka eman ditu zeregin horretan. Bere azken lana gargantua jantzea izan zen 2023an. 10 metroko oiala behar izan zuen prakak egiteko eta 8 metro eta erdi alkandorarako. Jubilatu ondoren ere ez ditu joskintza eta sormenaren mundua baztertu, eta ingurukoekin eta kultura arloko eragileekin parte hartzen jarraitzen du. Elkarrezketa batean esan zuen, ez dut neure burua irudikatzen eskuartean josteko ezer gabe. Utzi
Baina gaurko egunez jaiotako jostunik ez dut topatu efemerideetan, diseinatzaile bat bai ordea Ralph Lauren gaurko egunez jaio zen New Yorken. Eta hain zuzen ere gaurko egunez duela 16 urte Kirmen Uribek Espainiako narratiba saria jaso zuen New York Bilbao liburuagatik. Aurretik irabazia zuen 2008an Euskarazko narratiba kritika saria. Earra lotura. Liborio Uribek hiltzera zijoala jakintzenean Aurelio Artetaren margolan bat ikusi nahi izan zuen azken aldiz. Bizitza osoa eman zuen itsaso zabalean, Dos amigos ontzian zeharkatu zituen urak, eta Jose semeak bezala istorio ahaztezinak bizi izan zituen. Urte batzuk geroago eta kuadro beraren aurrean, Kirmen Bilobak narratzaile eta poetak familiako kontakizun horiek arakatu zituen novela bat idazteko. Liburua Bilboko aeroportuaren eta New Yorkeko JFK-ren arteko hegaldi batean gertatzen da, eta familia bereko 3 belaunaldiren historia aletzen du. Gutunen egunkarien, imeilen, poemen eta hiztegien bidez oroitzapenen eta narrazioen mosaiko bat sortu zuen Uribek. Guziok gaude denok kaste jadastu dugun zerbait horariara. Eta aireportuak aipatzen ari garela, ona hemen efemeride bat duela 6 urte 2019ko urriaren 14an Bartzelonako nazioarteko aeroportua blokeatu zuten Tsunami Demokratik mugimenduak deituta. Buruzagi Kataluniar independentisten aurkako Espainiako epaia ezagutu zen goiz hartan, eta hilabeteak giroa berotzen aritu ostean denak aeroportura mezua zabaldu zuten mugikorreko aplikazio baten bidez. Milaka lagun bilduta aeroportuko errepidak kolapsatu eta 155 hegaldi bertan bera utzi zituzten. Aenari kalte ekonomiko handia eragiteaz gain nazioartean kokatu zuten borroka. Aste osoan 100 ekimen egin zituzten eta istiluak izan ziren Bartzelonako erdigunean. Un dia ho per tornar a començar. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Anem lluny, serem molts, empenyent endavant, qui sembra rebel·lia. Begira, batzuk hegazkinak hartzeko arazoekin eta beste batzuk estratosferatik jauzi eginez. Gaurko egunez 2012an Felix Baumgartner austriar paraxutistak 39.000 metroko garaieratik jauzi egin zuen. Eta hainbat marka utzi zituen, euskarri mekanikorik gabe soinu langa utzi zuen lehen gizakia izan zen. Kalkuluen arabera, paraxutista austriarrak soinu langa utzi zuen erorikoaren lehen 40 segunduetan. 1.342 kilometro orduko abiadura lortu baitzuen. Eta 39.000 metrotik salto egin zuenean jauzi libreko errekorra izan zuen. Alan Eustatzek Googleeko presidenteordeak errekorra utzi zuen arte. 41.150 metrotik salto eginda. Zen nezesidade, horrelako gauzak egiteko. Tamalez aipatu behar dugu Felix Baumgartner uztai honetan zendu zela. Laboaren horrietan belainoan galdutako hitza, baina egan egin genuen egan kanta hori itxasotik. Entzuleo katzozkenuen astirik izan, baina gaur helduko diogu puripurean tarteari. Telesail eta zinema gomendioak eta nolabait nostalgia okitu batekin. Igandean organoen donazioa eta trasplanteen Europako eguna izanik Osakidetzara jo dut informazio eske. Ea zer kontatzen diguten. Anzura onkologikorako eskubideaz ariko gara, Maite Tolosarekin imaginatzen alduzuen minbizia gainditzea lortu eta urte batzuk geroago bankuarekin zerbait kontratatu nahi izan, edo aseguru bat kontratatzera joatean atea itxita edo bidea trabaz beteta aurkitzea. Horixe izango dugu izpide Maite Tolosarekin. Eta Marcos Tedin gure argentinar euskaldunak gai potoloa ekarriko digu Argentinako hauteskundeak. Eta maite dutak! Den aurrengo 2 orduetan entzuleo kurriak 14 ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Ai, nola da behien June. Ipurdi biztan ibili alda. Agian bai. Goiuri Zeizarandia egunon. Hello! Entzuleok, hemen izketan ari zeizen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1056 garrena du, urriak 14, goizak 10 eta 17 minutu izango ditu 5 segundo barru, eta gu hemen irureak urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan etorri gara. Sandakoa, ongitorri guztioi naiz irratian zarete bigarren kafean. Sara Zozaiaren berriena atzo, igande gaubetik atzorakoan kaleratu zuen, Blue, eta tira, astelenei egin die, olako amenalditxoa, edo guk behintzat, gure astelenetarako badugu kantu bat, olai entziartek abesten du, astelenetan bizipoza izatea, bizitzeko gogoa izate iraultzailea dela, Sara Zozaiak ere mandigo astelenekin aritzeko abesti bat. Orain bi dauzkagu ze, olaiarena da bixiagoa, alaiagoa, eta hau da astelenagoa esango dugu. Beraz, orain bi abesti hauen artean, aukera izango dugu, astelenero zerbait entzun nahi dugunean, hautatzeko bi hauen artean. Eta hemen guk saioa abiatzen dugun bitartean Iker arte gure kolaboratzaileak idatzi digu. Aizue, osteguneko kolaborazioari buruz, zer iruditzen eskubidei eta privilegio buruz hitz egiten badegu grebekin lotuta. Eta esan diot, oso ondo, X-ei launa egiten. Holaxe da birmutila, Hori du gustoko. Bai. Lokatzetan. Urdea baino gusto, lokatzetan mutileo. Lokatzetan gustora ibiltzen. Bueno, ostegunen horren inguruan erariko gara, entzuleok. Hori ere beharrezkoa da. Beharrezkoa da, eta... Nik uste dut, naiz irratiko entzuleak ere eskertzen duela ikuspuntu kritiko hori, eta gauzak zalantzan jartzea, izu? Dudaria. Maite Tolosare urbitu da gurera, egunon, Maite? Egunon. Tenen espero hain goize agurtzea, Enun espero ez. Baina prest ikusi zaitut ondo gozalduta etorria Maite Tolosa, bi kafeak hartuta dagoeneko. Pixkat bai Sara Zozai, horrela hile luzea, eta bai? Ahotsa falta ez. Bueno, ez zaitut entzun abesten agian? Kantatzen ez zaitut entzun hori da. Irratirako ahotsa oso lehanta dukazu, beraz. Iritsiko da astelena. Aztuko diot maitasun denak direla astezinak. Bai. Sara Zozaiaren Blue honen giroan abiatuko dugu gorko astearte hau, batzuentzat astelen usaina duen. Egia da June Romatet Ibarguren gurean izateak
sortzen duela asteartea pixkat astelen izatea, bera astelenetan etortzen delako normalan, ez beste zerrengatik June. Vale. Bizipoz ondia ematen diguzue. Bueno. Orgasmo hitzak amisitan da balima dakartzu, bizipoz ondia. Batez ere gitarrakin konjuntatu Hori da. da manator. Ze kolore politean, kamiseta horrek kamisetaren. eta gitarra ark. Bai. Zein da zure maite dutza, June? Nere maite duta, ezakiten maite ez duta, da pixka bat, nasketa bat, da azken aldian nire kuadrien gertatu den zerbait, izan dela saiatzea elkartzen plan bereziren bat egiteko, ze egia da asteroko tasunean elkarrekin gaudela, eta suertez badukagula denbora asteburuan behintzat pote bat hartzeko edo afaltzeko elkarrekin. Baina, astentzeanean pentsatzen, gabon garaietan agian egin dezakegu joan nonbaitera eta pare bat gau pasa nonbaiten. Bai, une hori da? Nola, une hori den. Joateko elkarrekin nonbaitera? Ez, abenduko planak itxi behar dira ja? Ezakit, nire buruan bai. Vale. Baina ni naiz pixkat planak lehenago jakin nahi dituen pertsona bat. Oso ondo. Eta egia da pasa zaigula udaran etxe rural edo horrelako bidai bat egiteko asmoa genukala eta ez dela atera antolakuntza faltagatik, egia da antolakuntza ni ez negola orduan. Claro, mugimenduak ez ziren egin garaiz. Pasatzen da. Orduan hasi naizea jartzen martxan, abendurako. 10 piko pertsona gea. Orduan, iritsia momentu bat, non Google kalendarra partekatu dugun, eta zigean ea bakoitzaren disponibilidadea markatzen justu aste konkretu batean, jendeak ezaki Google kalendarra erabiltzen. Daitor. Eta flipatu dut, ez dakitelako kalendario bat elkarrekin partekatzen den momentuan, zuk hor gehitu behar baldin badezu zerbait, aldatzen kalendario hortan, idatzi dit... Ez du, bakoitzak bere baliabideak ditu, eta... Bai, baina pertsona batek idatzi dit kuadriatik galdetzen... Hemen ere Google kalendarra June. Entzuleok dina lau zoragarri batean, urri osoa hemen apuntatuta, ikastaroa, kontzertuak, entxeguak... Ez kopiatu. Ez kopiatu, zein inigo gero hankasartzen du. Ez, bagizu zergatik sartu nuen hanka. Bai, larun bat honekin hanka sartzea izan dut, ze bi gauza potolito neuzkan agendatuta aspalditik. Batzutan ez dudalako oso urrutina gertatzen diren gauzak apuntatzeko joera. Nire esaten didazua izu, datorren maiatzaren 17an, zia zupakien, maiatzak 17. Iraultzaile izango da, astelenetan gauzak egiteko, bizitzeko gogoa izatea. Maiatzaren 17ako gauzak apuntatzea agendan, horrek antsitatea sortu behar du. Eta uste dut, gure osasun mentala gaizki dagoela, bizi garelako etorkizun gehiegi gurean kargatu nahian. Eta hor barruan sartzen ditut, 2 urte barrurako erosten dituzuen kontzertuetarako sarrerak. Baina jarraitu Google kalendarrekin, June. Hori, niri pertsonatik... Pizka borrokalari nago horre. Bai. Konturatzen ari niz. Hori, pertsonatek idatzi behar izan zidan galdetzen ea bere kalendarra ikusi nezaken, kriston lioa, azkenean bukatu dugu, Googleeko formulario baten bidez egiten hau. Eta ez dakit maite dudan edo ez dudan maite antolakuntza mota hau, hasi behar izatea kalendarioak partekatzen eta Google Formsen bidez bakoitzaren disponibilidadea markatzen. Baina maite dut behintzaten atzuten ari direla. Mezua daukat zuretzat, June. Esan. Hau, okerrera joango da. Ja, bai. Egia da. June, zure etorkizuneko zu ari zaizu hitz egiten. Adinarekin ez da errixago bihurtzen. Hala da, geroz eta oztopo gehiago jartzen ditu jendeak, edo egia da, geroz eta ardura gehiago hartzen ditula jendeak, umeak, etxea, gurasoen zaintza, aitona monak, bizirik balin bat daude, oraindik, beraiek ere zaindu beharra, horrelakoak, eta geroz eta zailagoa da data bat istea zure lagunekin egoteko. Bai, kontziente naiz eta Julenek ere berdina idatzi eta 20 urterekin horrela baldin bazaude arregongo zazte 40rekin. Baina hori da nire realidadea gaur egun eta hori da nire maite duta. Zue guzti duzu Julen Goikotxea lankidea inbeste maite dugunak, ezingo lukela egunero etorri bere lanetan horregon. Bai, mesedez. Eta mikrofono bat izan tarteka horrelako komentari iruzkinak egiteko. Nik nahi dut. Bai. Uste dut, berdin ingo luke lan, hemen goxo gaude, kafe izango luke horre eskura. Uste dut, planteatzeko modukoa dela.
Orain bere WhatsAppa jasoko dut, nirekin sartzen. Egunon diote mendik jositarrak, jostuntarrak edo josizaleak, uste dut esan nahi duela Gorkak, ez horrelako zerbait. Nire maite dut da atzo Renfek deitu zidala esateko Galiziako bidaiaren zati oso bat ordainduko didatela, ze 2 ordu egon ginen geldirik. Ole, ba oso ondo Gorka, hemen gure abokatua gainera gurekin dugu, uste dut gai legaletan ez garela murgilduko, baina bai esan beharra dago, askotan gure gauzak ez egitearen ondorioz, usten diogula gauzak kobratzeari. Eta hau, Renferekin nahiko mekanikoan zerbait da, ze irizentzarenean berandu norabaitea lehiatian eman behar dizue dokumentu bat ziurtatzen duena zurutan iritsi zaren, eta horrekin gehiago gutxiago tartatu, ordaindu egiten dizute, ez da arazo handirik izaten. Egia da, nola, inbestetan iristen dan berandu, ja jendea pixkat nazkatu egiten dela. Akaso aldiriko tren batean, ez zara horri egiten hasten, baino 80 euro kosta den, zera, distantzia hartaineko luzeko tren batekin, ba igual, logika gehiago du, eta hau bera hegaldiekin. Maleta galdu dizue, maleta utzi dizue, konpainiak berak ez du nahiko ezer egin, baina badaude mekanismoak ohiko, ez dakit, abokatu bulegoetan, ez diot ema abokatuaki negozioak endu nahi, baina online ere egiten dituzten enpresak badaude, oso espezializatu daudenak horrelako salaketa kolektiboak eta antolatzen, eta beraz, galdetu informatu, baina oso epeluzeko gauzak izaten dira, baina azkenean, nire bintzat gertatu zaite, azken asko hartzen ditut, hautsi dizkigute maletak, tripodeak, denetarik, eta azkenean ordaindu egiten du konpainiak. Beraz, pazientzia hori uste dut badela zerbait euki beharreko horrelako kontuetan. Ta Gorka jarraitzen du, ta ze ederra den talde berriak ezagutzea Herenegun asko gelditzen da, baina Durangoko azoka badator. Bueno, Herenegun taldea ezagutu du Gorkak ondo, eta Durango badator. Edita Brokosek egunon, puntuak eta 12, gaur ez dakite, dantza nola eska xamarantza, june zaindu, ideia ona diote mendik. Baina zer izango da ideia ona, ja, du zait. Ideia... No zakit. Ona... Ai, gainera irakurri dut eta pentsatu dut bida Gorka ados dago. Ai... Zerarekin, Google Kalendar edo jendearen disponibilitate selektiboarekin edo... Ez, aurretik. Julen egotea hor. Ez, aurretik. Orduan ezakit. Aurretik. Etorriko zaigu. Bueno, hemendik Inigo nirekin noiz kafe bat, nahi duzunean, Gorka. Kafe bat zordidazu orain. Zenbat meloi, bai, meloi asko zabaldu ditugu. Ikerren gaia. Ideia ona dela. Vale. Ikerrek proposatu duen gaia. Bai, lokatza beti da ideia ona. Gauza ona edo txarra izan. Nik nire maiteuta kontatuko dizuet, pixka luze joango naiz, baina irakurri nahi dizuet gauzatxo bat. Bueno, kontua da atzo, nire taldekide Ander Zubilagak bialdu zuela Postal Collectioniston WhatsApp taldera, gaur 9 urte Saharar kanpalekuetan ginen, eta eguneroko bat idatzi barzen, eta nik idazten nuen normalean, pixkat denon artean pentsatzen genuen zer kontatu eta hola, baina eta eguneroko hori publikatzen zen blog batean, eta edabide batean, eta nintzen oso ondo gogoratzen non eta zer. Nahikoa banuen, kanpalekuetan, Fixajara zinema jaialdian, kontzertu bat jo behar genuen bertan, eta eskatu zigun antolakuntzak, esperientzia hori konta genezan, eta, nik olako idatzi bat egiten nuen, egunero, 4-5 egunetan egin nuen. Eta loturak ez zuen funtzionatzen, baina Anderrek bialdizean lotura ikusi nuen, naiz.eus jartzen zuela. Area, ni 2016an, bigarren kafea eta Frantziako turra, eta gaur egun naizen egiten ditugun gauza betatik, desente lehenago, naizentzako kolaborazio, bai, blog moduko bat idatzi nuen, Fixajaratik. Eta orduan hasi nintzen, nire emailean bilatzen naiz.eus, Fixajara. Eta non agertu zen, Jon Telleria lankidea, nirekin orentxe harreman asko daukagun, eta, beste eman lankidekin bezalaxe, baina, eta ara, nik Telleria ezagutzen nuen, ezken nuen elkar ezagutzen, baina izan genuen hartu eman hori, eta irakurriko dizuet, Fixajarara Daklako kanpalekura iritsi berritan, idatzi genuen lehenengo gutun hori. Piztuta utzi egan egiten Duela 9 urtekoni, gaurko egunez. Bidaia luzea izan zen atzokoa. Bere etxetik urrun bizi den herri bati bisitan joateak duen ondorioa. 24 ordu inguru pasa genituen Julen, Ander, Alberto eta Laurok, Tolosatik irten eta Daklako kanpalekura iritsi arte. Bidaia luzeari gogoz ekiten zaio eta gogo hori orduek haitzen dute. Horixe da Saharar herriari gertalekiokeena.
urteek eta denborak euren ametsak zapuztu izana, baina bidaiatzeak asko erakusten badu, kanpalekuetarako bidaiak erakusten duena aurretik esandakoaren kontrakoa da hain zuzen ere, herri honi gogoa eta kemena ez diotela urteek lapurtu. Bidaia etengabean bizi dira hemen, batzuek dagoeneko pipiek jandako memoriaren kajoi zaharretan bilatu ohi dute euren jaioterriaren isla da. Irudi nahasi bezain ederra, kolonialismoak eta neokolonialismoak begiradaren ahalmenetik urrun eramandako irudiak berreskuratzeko bidaia egiten dute. Gazteagoek irudi horren bila, bidaia imaginario egin behar, sormena piztu, itsasoaren kresalak oraingo zerdoilduko ez duen makinaria martxan jarri, eta jatorri eta aberri sentitzen dutena imaginatu behar dute. Hirugarren belaunaldia jaiotzen ari da Argeliak eskainitako desertuaren desertu honetan. Dagoeneko Aiton Amonak eta kasuren batean Birramon eta Birraitonak dira, gatazkak lapurtutako lurraren oroitzapenak berreskuratu dizaketenak. Euren bidaiarekin gazteen bidaia elikatuz. Otxeneba musika taldea gara, hau azalduko dut orduan alaxe deitu ginerako. Eta orain arte bere buru orkestu ez duen honek Inigo Asensio du izena. Arabako Seaten Lagunen elkarteak antolatutako Saharari kantari lehiaketa irabazi genuen, Areazko Erlojua kantarekin. Eta lehiaketa haren saria hauxe da, Fisahara 2016 zinema jaialdia ezagutu eta bertan kontzertua eskaintzea. Gure esperientzia kontatzeko zabaldu dugu tarte hau, bizipenak, hausnarketak eta Saharako herriari buruz ikasteko gai garen guzti hori zuekin elkarbanatzeko. Minutu gutxitan hasiko dira lehen proiekzioak, baina dagoeneko hainbat pertsonen ilusioak ikusteko aukera izan dugu. Hemen beso zabalik direnen irriparreek eta gu bezala ona heldu diren munduko hainbat txokotako bisitariek haiekin nahastu eta ikasteko duten gogoak egun hauetan bat egitea espero dugu. Besarkada zabalean gizakiak lotzen jarraitzeko, elkartasunaren mapak ardezan behingoz, zoritxarrez lotxaren mapak egun duen protagonismoa. Hauxe da nere maite duta, etxe honekin harremana konturatu horretik bagenuela, eta naizen ari nintzela, horrelako bidai baten kontakizuna egiten. Pentsatu dut, egunero irakurriko dut gutuna, lau dira, ostiralera bitarten izan litzazke. Baina gustatu zait, nere iraganeko ni hori, 9 urte pasa dira, bada golpetxo bat iraganera, nolabait hitzotan identifikatuta topatzea, eta, joera poetiko oruntzere egiten dudanean, poetika hori koherentea zaidala eta nire kantuetan gerora Saharari kantatu diotanean hor dauden ideia batzuk topatu ditu dala aztutan egoen testu honekin, aztutan egoen egin genuen honekin eta benetan polita eruditu zait. Eta hoxetan nire maite duta. Goi hori ez izarran dira. Zure hazin da. Zentsura maite dut. Broma da, eskerrak mikroa iriki didazon. Ez, begiran ere maite duta erabiliko dut bitxikeria bat kontatzeko. Nere lagun batek dauka arazo bat. Eta dela, eguraldi honak triste jartzen duela. Hau da, pixka bat, korrontaren aurkakoa da. Oso ohikoa da, eguraldi txarrak, euriak, zeru ilunak eta triste jartzea, ez? Eta gaina izena ere badu horrek, eta mundu guztiak ulertzen zaitu aipatzen balin baduzu, baina eguraldi honak triste jartzea ez da hainoikoa. Eta orduan nik pentsatu nuen, nik lagundu egin nahi diot honekin. Eta zer egin dezaket nik honekin, ze gainera aste honetan eguraldi hona dator, giza joa egongo da triste aste guztian zehar, eta orduan nik Googleen, bilatzaile nagusi honetan, idatzi dut eguraldi honak triste jartzen nau. Ikusteko ea ze emaitza eskaintzen dizkidan. Eta badakiz zer gertatu den? Googleek bueltan erantzun didala. Agian esan nahi zenuen, eguraldi txarrak triste jartzen nau. Eta eman dizkit 2 milioi emaitza, eguraldi txarrak triste jartzen zaituenean. Zer egin. Baina ez da existitzen eguraldi honak triste jartzen nau horretarako, emaitzik eta pentsatu dut. Hau da, ez dakit, sentitzen duzunean inork ez zaituela ulertzen, hau da beste maila goren batean, hau da zuzendu egiten zaituzte, zure sentimendua, hau ez dago ondo da, oker zaude, ez zara ondo adierazi, nola eguraldi honak triste ez, esan nahiko zenuen, eguraldi txarrak triste, eta egia esan grazia egin dit, eta aprobetxatu nuen maite dut hau, galdetzeko ea entzuleren bat ikertatzen zaion, eta ea norbaitek trikimaiurik badaukan aurre egiteko honi.
Sartu dutxan eta itxi begiak eta pentsatu euria dela. Bidali diot bideo bat YouTubekoa dela 2 hours, thunder, rain, storm, ez da egizete zen diat. Bueno, hau jartzen bali baduzu kaskoetan, agian sentitzen duzu kanpoan ere gureli txarra dagoela, eta hobeto sentitzen zara. Naiz eta nik ere ez dudan ulertzen, Nolaiekin diztira hemen ez egotean. Ba, Maite Tolosa ere ez da libratuko, bere maite duta kontatzeaz. Maite, zeina zure maite duta? Ba, bida, gure kuadrian ez daukau suertea astero gelditzeko. Astean zehar esan nahi dut. Aste burutan bai, eta ostegunetan ebai, pintxopotean tabar. Ordun aste hartetan, justo, batzuk gelditzen ga korri egiteko. Ara? Piskat berez eman dezake, baino, bueno, korritea gero baita ere esan nahi du, korri egiten dugun bitarten hitz egitea, ondoren igual zerbait hartzeko gelditzea, hau da, hitzaki bat elkarrekin gelditzeko, eta momentuz ondo funtzionatzen du. Eta hola, ja, pixkat, astea mozten dezun sensazioare ematen dunez, ba, ondo etortzen da. Beharrezkoa da korri egitea. Alda ondorengo potera jun. Alda, baino, ba, ez dakit, baina, hobe korrika. Bai. Guai. Nik ikeri diartek egunen batean pintxopotearen gaian bai gainera ekartzeren nahiko nuke. Piskat heitar naiz pintxopoterek. Gaizki egin duzulo gaur inoa. Bai. No, baina, aizue. Astelena duka. Lenguan gabonetako kantu bat ekarri nizun nahi gabe, goiuri. Hain Grinch, baina... No, aizue. Bai, piskat... Agit nola esan, ez da bai darako... Gogoa, eta, bai, nire lokatzalea naiz, ez zazuela pentsa. Ba, entzuleo goizeko 10:28 dira, eguraldi onakin oroitzapen onak sortu goiuri, hori dio Indiokerrek egunon guztioi, ba, gaurkoa martxan jartzeko moduan ere bagara, hementxe. Zuekin bigarren kafe hartzeko prest. Berriz elkarrekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edoan, zu argitan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 10:29 minutu eta Maite Tolosarekin gaia potoloa aurretik daukaguna, eta potoloa bezain interesgarria oso gustoko egin zaigu eta zuekin elkar banatuko dugu hurrengo minutuetan. Imaginatzen alduzue minbizia gainditzea lortu eta urte batzuk beranduago bankuarekin zerbait kontratatu nahi izan, edo aseguru bat kontratatzera joatean atea itxita edo bidea trabaz beteta aurkitzea? Hauxe da, gaurkoan Maite Tolosak helarazi digun galdera. Izan ere, 2022ko azaroan Josep Carreras Fundazioak gazteak eta leuzemia txostena argitaratu zuen. Bertan, 200 gaztek hartu zuten parte, eta horietatik 47%ak adierazi zuen zailtasunak izan zituela mailegu bat eskatzerakoan. 70%ak eriotza segurua eskatzean, eta 83%ak bizitza asegurua kontratatu nahi zutenean. Egunon, Maite, hau benetan gertatzen da? Gezurra badiru dire, beraien testigantzak entzun da, erantzuna baiezkoa da, eta bereitako askok esan dute aseguren batzuei, aseguren prezioak irukoiztu ere egin dizkietela.
adituek diotenez, argi daukate honen arrazoia dela sistemak susmagarritzat jotzen ditula, ez? Zerbait kontratatzera dijoaztenean, nolabaiteko alerta edo sortzen da arrisku moduko bat, eta orduan honen aurrean egiten dutena da pertsona hauei eskakizun gehiago eskatu, prezioak igo, eta bar. Eta baita esaten dute, pixkat agerian uzten dela gizarte gisa, pertsona hauei ematen zaien erantzuna ez da, eta pixkat berbiktimizazio bat ere badagola, ze azkenean minbizia bihurtzen da beraien itzal, edo segun nun zauden abizen ere bai, ez? Ze hainbesteko garrantzia hartzen du erakunde, banketxe edo aseguruentzat, honek azkenen kalte bat eragiten dietela. Eta honen beste adibide garbitako bat da, 2023 urtera arte, urte horretan aterazan hanztura onkologikoan legea, esaterako gidabaimena berritzeako orduan, gainerako pertsonak ez bezala, maiztasun handiagoz berritu behar izaten zutela, ulertzen zalako nolabiteko arrisku bat edo zeukatela, honek dakartzan tramite administratibo guztiekin, proba psikoteknikoak, hitzorduak, eta noski gastu ekonomiko bat ere bai. Orduan 3-4 urtean behin berritzen zuten, berdintzun ze adin zeukaten. Hau, esan duzu 2023 urtera arte aldatu dira gauzak orduan? Bai, aldatu dira. Gaur egun berdintzen saiatu da, eta nolabait ez egitea diferentziazio hori, gaixotasun hori pasa edo ez pasa, ez? Eskubide eta obligazio berdinak eukiz, eta gaur egun gainerako pertsonak bezala, 74 urtera arte 10 urtez behin berritu izaten dute, eta hortik aurrera 5 urtean behin. Izugarri iruditu zait kontzeptu bezala hanztura onkologikoa. Benetan egia da, privilegiotik esaten dudala hau, niri etzaidalako egokitu, nik ez dut ez neronik ez da nire etxean ingurukoek minbizia pairatu eta orduan orain arte hausnartu gabeko gai bat zen niretzako. Egia da orain ni maramilela bankuekin eta hipoteka prozesuak eta galdezka horren inguruan etxe bat erosteko asmotan eta egia da, galdera asko egiten dizkizutela eta batartean seguruak ez dakizer eta zure egoera eta ja badela momentu bat ni behintzat urduri jartzen naiz, eta eduki dut sentsazioa gainera banku desberdinetan zure balioa zalantzan jartzen dutela, ez? Zure lan kontratu motalena arabera, eta noiztik zaude enpresa honetan, hori agian gutxi egida, ez? Denbora gutxi dara mazu hemen, edo, eta zure soldatau da, eta 12 pagasoiik, eta zu, eta ezkonduta zaude, edo ez dakiz zer, eta bai, eta ziur, eta daukat sentsazioa, ez dakit, bankutik ateratzen naizela beti pentsatuz, erabaki hartu ditudan erabaki guztiak nire bizitzan, erabaki okerrak izan direla. Kuestionatu edo epaitu egiten zaituztelako, ez? Hori da. Beste galdera, dena zalantzan jartzen duzu. Ez dut imaginatu ere egiten nolako izango den hori gehitzen badiozu, ez gainera, nire lan egoera hau da, nire soldata hau da, nire estado zibila hau da, baina gainera hementxe daukazu informazio hau dela pairatu noela minbizia. Da izugarria, baina kontzeptu bezala txundituta utzi nau, baina haien azaldu beharko diguzu zehazki zer den, eza? Hanztura onkologikorako eskubidea. Hanztura onkologikorako eskubidea da alta medikoa edo gaixotasuna gainditu ondoren arrazoi honengatik diskriminaziorik ez jasotzeko eskubidea. Edo nolabait eskubide hau bermatzea. Hau da, behin hoi gaindituta, inor ez etortzea berriz ere mai gainean jartzea gai hori edo zure itzal ez bihurtzea eta horren baitan zure ganako beste pertsonai eskatzea zaizkien eskakizunak eskatzea edo tramite gehiago egin behar izatea, aseguru gehiago kontratatzea edo prezioak igotzea, ze hau ere asko gertatu izan da. Eta esan duzu 2023 arte, zegoela gauzak aldatu direla urte hartatik, baina 2023 atzo da. Bai, atzo da. Bai, gezurra badiru dire, ordura arte etzegon hau erregulatzen zuen legerik, ordura arte nahikoa izan ez balitz bezala, zuk gaixotasun horrek dauzkan ondorio fisiko eta psikologikoa, gaina zure eskubideengatik oraindik eta indar gehiago egin behar izatea eskubide horien alde, ez? Baina, ez pentsa
Europan aurre hartzen digutenik ere, honek ez duzen nahi hona denik noski. Frantzian adibidez, 2016an uste arautu zala, eta hemen 10 urtetan ezarri zan anztura onkologikorako eskubidea, gerora 5 jaitsi zan, eta hau da gaur egun Espainiar estatuan aplikatzen dana. Honek esan nahi du, gaixotasunetik 5 urtetik aurrera, ezin dizutela ez zure espediente mediko askatu, ez zein dan zure egoera, eta bar, informazio ezin dizutela eskatu. Eta erabili. Badakigu betetzen den? Badakigu eskatzen duten, ala ez duten eskatzen, ze batzuetan hau izaten da baita ere, ez daukatu sorgi, baina esaten dute baita lan elkarrizketa batean ezin dizutela galdetu gama izateko intentzio duzun, baina niri galdetu didate. Ez lukete erabili behar, eta egia da egiten balin badute, datuen babesarekin topatu litezkela, eta egia da infrakzio badala. Ezin dela egin, gero egia da errealitatean, gauza asko ezin egin egiten dianak, baina, printzipioz araututa egon badago, dala lehenengo pausoa esango dugu. Bai, pentsatzen dut, lehenengo pausa izan da gainera, haian legeak ez dituela egoera guztiak aintzat hartzen edo denei erantzun bat ematen, ez? Ez, eta gaina gehiago, legea berria danean, gertatzen da, zuk esan esan bezala, ez da egoera guztitara iristen, utxunak egoten dira, egia da lege honekin, aldaketa asko egon diela, baina oraindik ere, legeak askotan errealitatera jaisten asko kostatzen dala eta aplikazio hori eman behar zaiona ematen, ez? Eta honen narira ikusita zailtasunak zeudela aurten 2025ko otsailean, erakunde askon lanai esker, Osasun Ministerioak adibidez atera du dokumentu bat non esplikatzen dan nola interpretatu behar dan lege hori, eta aber pixkanaka aplikazio zuzenagoa edo zuzenekoagoa behintzat eta baliozkoa azkenean hortarako sartu da indarrean. Orduan, egoera balitz, nik duela 8 urte minbizia pairatu nuen, eta pasa dira 8 urte ordutik, noa bankura, edo aseguru bat egin nahi dudalako, ez badut kontatzen, eskubidea daukat ez errez esateko. Bai, eskubidea ezu. Egia da, beraien mekanismoak dituztela baita ere, susmoren balin badute, o ez dakit lehenago jun baldin bazera eskatzea, eta arrazoi horrekin topatu baldin bazea, beraien aldetik egin ditzakete ikerketa modukoak esango dugu, baina printzipioz 5 urte eta gero balin bada ezin dute egin, dala lehengo galdera lotuta, eta infrakzio bat betetzen egongo liraketekela. Hau, aseguru guztientzako baliogarria da? Bai, aseguru guztientzako beti ere zu kontsumitzailea baldin bazea. Hau da, normalean ia beti. Bale. Noiztik, menbeste zalantza bat, noiztik kontatzen dira 5 urteari gara ipatzen denbora guztian, baina da 5 urte diagnostikotik, 5 urte... 5 urte tratamendua ematen bukatzen danetik. Bale. Eta nork ematen du dokumentu bat frogatzen duena hori. Hori da, bai, frogatu egin behar dezu, ematen duna da, edo zure onkologikoko medikoa, edo dagozkion txostenak bali madozka zure familia medikoa ere bai. Bale. Bueno, hementxe informazioa gure entzulentzat, egoera horretan balin badaude, jakin dezatela, antzura onkologikorako eskubidea daukatela. Bale. Hala ere, demagun topatzen dituztela, ez dakit, zailtasunak joaten direla, entzun dutela irratsaioa eta joan direla, eta hala ere, segura kontratatzen zailtasunak dituela. Ze gomendatuko zenioke pertsona horri? Balde batetik, onkologikoetan bai egoten dira, finantza arloan lagunduko izuten pertsonak edo adituak, gizarte langileak ere lagundu diezazukete. Gero baitare ongo litzateke erakunde eta asoziazio asko daude baitare minbizia jasaten nahi dianak edo ja lortu dutenak gainditzea hauek ere lagungarri izan daitezke, eta gero zuke partikular moduan edo pertsona bezala aseguru edo banketxe desberdinetan egitea kontsulta aukera desberdinak zein dien ikusteko, eta batekin bakarrik ez gelditzeko, eta noski
zure eskubideak ondoen betetzen ditun aukeratu alizateko. Oso gai interesgarria da, eta eskertzen dizugu mai gainean jarri izana, ze behin gogandut izan Inurrikoekin hitz egin genuenean ere, beraiek plazaratzen zutela, alderdi ekonomikoaz ere hitz egin behartzela, eta minbiziaren ondorien artean, hori ere, lehentasunen artean zegoela, eta mai gainean jartzekoa dela, eta gai honek ere, lotura du horrekin. Bai, eta alderdi ekonomikoaz gain, baita ere alderdi administratibo hori ez. Nahiko lan daukaten egoerarekin, gaina marka edo moduko bat jartzen zaie, horren kontra ere egin behar dute, hau da gauzak erreztu beharrean zaildu ere egiten zaizkie. Orduan, lege berri honekin saiatzen ari diana da, zama administratibo hori, ekonomikoa ere bai, alde batera uzten saiatzen, eta espero dugu praktikan eta denborakin lortuko dela. Hori galdetu behar nizun, ze praktika da gerora erreklamazio bat iristen momentuan, edo hau bide judizialera iristen balin bada, ze mekanismo dituen gizabanako horrek legearen aplikazioa bermatzeko, ez? Batzen zenuten leheno, azkenean, banketxeak bere informazioak ditu, informazio hori beste bideatetik lortu badu, eta esaten badizu ez bia, eske hau ikusi dugu eta zizugu emango, hor ze espazio dagoen borrokarako. Bai, adibidez izango zen, datuen babeserako eskubidean kontra doala, zure baimenik gabe, zure inguruko, zuri buruzko datuak bilatu ditulako, eta aurkitu, noski, eta orduan datuen babeserako legean baita ere jarri alko luke reklamazioa, eta gero, epaitegitako bidea, naizta zaila, egia da, zaila dela. Bueno, esan duzun bezala, legea berria da, espero dugu itxaropentsu agertuko gara behintzat, pentsatuz fintzen joango direla, zabaltzen joango dela baita bere edapena, eta kasu gehiago kontuan hartuko dituela, eta izango dela, benetan bermatuta dagoen eskubide bat. Bai. Eskerrik asko Maite. Eskerrik asko zuei. Bata dator ustekabean, itxaso barea aldatu egin da. Itzi begiak harin joango da, itzi begiak bukatuko da. Lotu egin naiz, haize zakarrak eraman duena, gorputz osoaz zaiatuko nahi. Goizeko 10:40 minutu entzuleok, eta gu bagoaz aurrera, guardiko 11 arte bitartean, pixkat kotillo giroan hasiko gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Pensé que era un buen momento, por fin se hacía realidad. Tanto ir a dar de tu silencio, dicen que te arrastra como el mar. Aritu gara anzura onkologikoaz, eta orain urrengo minutuak azalekoagoa den gai batekin emango ditugu. Tira, azaleko egian guretzako, ez da oso azalekoa parte hartzaientzako. Euren azalean jarrita bestelako alitzateke. Horregatik. Baina, badaude, berrikuntzak La Oreja de Van Gogh talderi dagokienez. Ze agian gure entzulek ere ikusiko zuten honezkero, baina badirudi La Oreja bueltan dela Amaiarekin. Bai, ala ez, galdera ikurra hortxe dago. Instagramen profilan, La Oreja de Van Gogh taldearen Instagrameko profilan, biografia aldatu dute. Eta esaldi hau irakur daiteke orain.
Solo juntos tiene sentido. Hau da, soilik elkarrekin du zentzua. Zein da elkarrekin hori? Horrez gain, argazki bat igo dute, horri zuri bat, ez da beste zera gertzen, ez dute esaldirik jarri, baina horri zuri bat da, eta gainera, Leire Martinezen agurra iragartzeko argitaratutako argazkia, Kendu egin dute. ezabatu egin dute. Ai, Izan daiteke hau musikaren industriako jokaldirik itxusiena, azken urteetakoa behintzat. Jokaldi itxusi asko egon dira, Duela urtebete Euskal Herritik atera gabe, Duela Jokaldi itxusiak egon dira, barkatu. Duela urtebete izan zen, 2024ko urriaren 14ean, taldeak Leire Martinez, azken urteetako abeslaria kanporatu zuela iragarri zuenetik. Eta oraintxe urtebete pasadenean, gainera urte muga erabili nahi duzu zerbait berria iragartzeko. Hori hasteko itxusia iruditzen zait. Ezabatu egin dute Leireren agurraren albistea. Hori ere itxusia iruditzen zaitze. Barkatu, Leire egon da taldean, eta urte luzez egon da Laureja egongo taldean. Amaiak baino gehiago egin ditu. Amaia egontzena, baino luzeago egon da Leire taldean, eta orain esanez soilik elkarrekin du zentzua. Hau da, zer esan nahi dezu honekin? Leirerekin ez zuen zentzurik? Taldeak? Ze hori irakurketa hori egin daiteke. Ez dakit zerari den gertatzen, Pablo Venegas, Xabi San Martín, Álvaro Fuentes eta Aritz Garderen bandarekin, zer ari ote den gertatzen. Ikusi dugu sareetan baita ere, badoala taldekidetako bat. Hori ere... Hori enekien? Susmoa dagoela, ez dago konfirmatuta, Baina... Bale, utzia zu pentsatzen, Álvaro doa. Ez dakit, zein doan. Nik irakurri dudana da, pertsona batzuentzako, are harrigarrigoa izango dela, taldekide bat badoala, eta ez, maia bueltan den ala ez. Ez dut uste hori iragartzeko publikatu dutenik horri zuri bat. Bira berrian, Benegas ez omen da egongo. Hori da. Baina Benegas ez da Álvaro. Ez. Pablo. Bebe, nik uste nuen Álvaro izango zela utziko zuena. Ados. Baina hau dena, zurrumurroak dira, baina honek ez dago baieztatuta, badakzu zer dirudien honek pixka bat? Succession. Bai. Bea, nik gauza esango dizut. Honek Euskal Herrian lehenago ere izan du beste maila batean horrelako parekotasun bat. Kendu dutela abeslari bat eta jarri dut bueltan? Eta aste betera egin dute bideo bat zure zaigun den aspalditik. Eta nik oso lagunak ditut, baina nogentarrekin hau gertatu zen. Eta gainera, horrentxe, nogentarren kide batek, talde hautzi duen zalantza daukat, ustut, baietz. Hori baieztatu beharko dugu, galetuko diote Alixi edo Markeli, baina bai. Abera saldu? Bai, Eider Saezek taldea utziko zuela jakin genuenean, eta Eider Saezi entzun besterik ez dago jakiteko irtera ura ekaitz giroko izan zela. Hortik pixkatera nogenek bideo bat publikatu zuen. Abeslari berriari ongitorria eginez, iraganeko abeslariari, aneri, eta esan ez, aspaldi gunden zure zai. Hane ere aurretik egondakoa hori zelako zen. nogenen. Beraz, hemen parekotasun asko sortzen dira. Epa. Egia da, Laurejaren dimentsioan, eta noski beste interes ekonomiko, eta bestelako maila batean dagoela. Eta urteak baita ere. Ez? Urteko purua ere. Urteko purua hori da dena, bai, baina hori gertatu da. Eta are gehiago, batzutan hemen troleo puntu bat badago, Pablo Zurutuza laiztere topatzen dugun gurekin berriro, baina Pablo Zurutuzaren mugan taldeak, bazuen abeslari bat, eta abeslari hori ere, bide hortatik kanpo geratu zen, no? Musika taldetan askotan gertatzen da, eta arrazoiak mila dira, eta oso zaila da jakitean nor, bakoitzak bere arrazoiak izaten ditu, eta bakoitzak bere minak eta bere konbikzioak, ez? Baina... Eta batzutan mini gabe. Bai, normalean minekin. Normalean, esango nuke. Mugan taldeak argitaratu zuenean, abeslari honek, orain buruan ez dut izena, bere bidea jarrituko zuela, taldean autabest eta ez dakizer, publikazioaren Instagrameko lehenengo komentarioa nogen taldeak egin zuen. Eta bihotz bat jarri zuen. Eta pixka troleo usaina hartzen duten denak. Baina dena egia izan zen, hau horrela gertatu da. Hau da, euskal musikaren historia ere. Eta gauza betaz egin imerda. Ze batzutan badirudi,
gure militantzietan, La Oreja de Bangoki buruz hitz egitea errazagoa dela, ez? Beste guretar sentitzen ditugun talde eta hitz egitea baino. Bueno, Euskal Herrian, asko gertatzen da. Euskal Herrian jende askok guretar sentituko du La Oreja de Van Gogh, oso talde donostiarra delako. Bai, ari naiz pixkat euskalduntasun, abertzaletasunetik, La Oreja beti urruntxago geratu da. Ez, pixkate, nolabait, bando konstituzionalistan egon den talde bat izango litzateke, eta pues, hor ere badago kritikarako, kanpoko kritikarako gaitasun bat, ez? Askotan oso bestetar sentitu ditugu Euskal Herriko espainolez kantatzen zuten taldeak, eta oso guretzate sentitzen ditugu elebidun eta bereziki gazteleraz kantatzen duten, baina euskaliztunak diren beste batzuk, beraz, hor ere gure kontrasanekin, gure festa. Baina La Orejara itzulita, hemen plot twist bat markatzen duten, atxo txiste bera egin nuen. Indiokerrek dio, agian leire dator berriz ere. Kriston plot twist alitzateke. Pentsatu dut. Dena kanpaina bat izan dela. Ez dut uste dut berak ere, minetik eta bere kezketatik elkarrizketa batzuk eman dituela, eta argi geratu dela, berak ez zuela taldetik joan nahi, orduan, harritu egingo ninduke. Kontua da, badaki dela zein den honen guztiaren erroduna. Karol G. Karol G? Bai, Karol G atera zuelako Amaia bere kontzertu batean berarekin abestera. Eta orduan hasi zelako jendea Amaia Monteroren bir sortze batekin amesten. Beraz, orain txutxumutxu hauek sortu badira, izan da, Karol Giren Erruz, barkatu. No te va a tratar como yo, no te va a besar como yo, no está tan rica así como yo. Hori esaten dio leirek taldeari. No te va a tratar como yo. Hemen txentzuleo gure kardasianismo politikoan, Iñaki Sotori kontzeptu hau lapurtu eta gure egin dugu, gabiltza. Lokatzetatik gai serioetagora eta gai serioagoetatik berriz ere bazalekoetara. Eta dantza honetan egingo dugu urrengo ordubetea, baina lehenago azken ordukoaren bila salto egin bar dugu. Estudio zentraletara jo behar dugu. Estudio zentraletara, ez barkatu, Bilboko estudiotara goaz gaur, Itxaso Leon lankide antxe dugu eta azken ordua berake behar digu. Itxaso Leone, egunon? Kaixo egunon, azken orduko honen baitan ere gai serioi egingo diegu uso, izan ere Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak ziurtatu duenez, Israelen eta Hamasen artean akordioa lortu bada ere Espainiako gobernuak eutsi egingo dio pasaden astean kongresuan onartu zenari, Israeli armak enbargatzeari alegia. Eta ez du baztertu Gazara baketropak bidaltzea ala adosten bada. Serkateari eskainitako elkarrizketa batean, Espainiako esekutiboko buruak esan du Israeli armak enbargatzen jarraituko duela, Palestinarekiko erasoak gelditu baditu ere, sueten baten aurrean baikaude esan duenez eta ez baket testuinguru batean eta edozein modutan Israelek egindakoa ezin dela zigorrik gabe geratu. Enbargoari eutsiko diotela dio prozesu hau guztia kontsolidatu eta behin betiko bideratzen den arte. Espainiak Gazara baketropak bidaliko ote dituen galdetuta esan du oraindik ez dagoela argi nola egikarituko den segurtasuna Gazan, baina azaldu duenez nazioarteko tropak bidaltzea erabakiko balitz, Espainiak hor egon nahi du eta aktiboki parte hartu nahi du, ez bakarrik berreraikuntzan, baizik eta baita bake hortzimuga horretan ere. Ahora mismo no tenemos claro cuál va a ser, digamos, la materialización de ese aspecto de seguridad que se tiene que dar en Gaza. Pero en todo caso sí que he trasladado, y además quiero ser sincero, como no puede ser de otra manera, con los ciudadanos y ciudadanas y también con los grupos parlamentarios, si esto al final se produce, España quiere estar y quiere tener una presencia activa no solamente en la reconstrucción, sino también en ese horizonte de paz en una zona en la que, bueno, tenemos muchos intereses, además de lo que pueda representar la convicción moral del respeto al derecho internacional humanitario, que es lo que se ha atropellado claramente en Palestina. Eta azken ordu honetan jaso dugun bestelako albiste bat, hau ere Euskal Herritik kanpo, 3 karabinero hil direla eta beste 15 pertsona zauritu Castedazzano herrian Verona probintzian Italiako ipar ekialdean. Leherketa baten ondorioz landetxe bat eraitsi ostean. Etxetik atera behar zituzten pertsonek bete dute etxe hori gasez. Lehen ikerketen arabera segurtasun indarretako kideak 3 nebarreba bizi ziren etxea usten ari zirela, atea irekitzean leherketa izan da eta 2 solairuko eraikina erabat
bat erori da. Etxeko bi bizilagunak, 60 urteko gizon bat eta emakume bat hondakinen artetik atera ondoren atxilotu dituzte. Hirugarren anaia berriz ordu gutxi batzuk geroago atxilotu dute bere jabetzako zelai batean. 3 nebarrebak finantza eta hipoteka arazoak dituzten nekazari eta beltzainak dira, emakumeak eta anaietako batek erredurak izan dituzte eta ospitalera eraman dituzte arreta medikoa jasotzeko. Aipatu bezala, hildako 3 pertsona hoiez gain 11 karabinero eta 4 polizia zauritu dira eta ospitaleratuta daude egoera arinean. Hementxe utziko dugu 12etan jarraitzeko informazioa berritzen. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu eta esan da bezala eguerdiko 12etan informazioarekin jarraituko dugu hementxe Naiz irratian. Eta joan den asteko organoen donazio eta transplanteen Europako eguna itzaki baliatuta egingo ditugu hurrengo minutuak June Romatete Ibargurenek prestatu digun erreportaje honekin. Hori da, pasaden igandean, esan bezala, organoen donazio eta transplanteen Europako eguna ospatu zen, eta ez da pertsona batek beste bat salbatu dezakela ospatzeko eguna edo ez da hori bakarrik. Egun hau kontzientzia garatzeko eta gaiari eman beharreko garrantzia emateko sortutako eguna da. Horregatik guk ere tarte bat eskaini nahi izan diogu, agian hain ezaguna ez den mundu honi. Ikusten zaitut alde guztietan Esan bezala, uste dut mundu hau ez dela oso ezaguna, gehiengoek dakigu donazioak beharrezkoak direla bai, gehiengoek dakigu odol emaile egiteko bidea ere zein den, baina organoak eta egunak tartean daudenean, dakigu nola garatzen diren donazio prozesuak. Bada honen inguruan hitz egiteko, Osakidetzako donazio eta transplanteen zentrora jo nuen, eta bai, elkarrizketa egiteko gogo handi zeuden. Baina traba bat topatu dugu, pazienteak beti daude edozein gairen aurretik. Zergatik diot hau? Bada gurekin bilduko zen Aizea Olasagasti, Gipuzkoako transplanteen koordinatzailea. Baina, momenturen batean bere pazienteren batek beharko balu, elkarrizketa erabat utzi beharko lukela esan zidan. Hori horrela galdera batzuk egin izkion aurretik eta kontatuko dizuet arekin izandako elkarrizketa. Itzutu oinaiz horrelakotan ez duzu aguantatzen ez banaiz irrizazten ona zara baino gizona ikusten zaitut. Igandea kontzientziazio eguna izan zen, baina ez hori bakarrik. Aizeak azaldu dian moduan, eskerrak emateko modu bat ere bada. Milaka familiek hartutako erabaki zail horiei garrantzia eman eta eskertza egiteko eguna ere badela urriko igandea azpimarratu zidan. Ezjakintasunak inguratzen duen gai honen inguruan aztertzen asterakoan, Olasagastik azaldu digu lehen pausua donante bat izateko zein bide jarraitu behar dugun. Galdera hau egiten digutenean, askotan egiten digutela, guk beti gure lehenengo erantzuna izaten da familia artean hitz egiteko. Gure inguruan, gure familia artekoei esateko, guk momentua iritsita donante izan nahi dugula. Azken finean, zerbait gertatze baldin badan, beraiei egingo zaielako konsulta. Eta gero, modu formalago baten edo idatzez utzi nahiko bagenu, gaur egun martxan dagoen eta gero ez da erabilera gehiago ematen ari zaion, euskaraz ez dakit nola esaten da, baina dokumento de voluntades anticipadas hor idatzita utzi dezakegu ere emaile izan nahi dugula. Bide hori hasten dugun momentuan, pauso ematea erabakitzean beste hainbat zalantza ere sortu daitezke. Horiaren artean, nire gorputzak balio du donazio edo transplante baterako, zein kasutan ezin dut donantea izan, hori galdetu nion. Orokorki hitz egin da, minbizia dagoen kasutan eta aktibo dagoen infekzio bat transmititzeko arriskua dagoenean. Hala ere, donazio kasu bakoitza guk mantxo eta mimo asko aztertzen dugu, kasu bakoitza baloratuz, baina orokorki
bi kontraindikazio hauek daudela esan genezake. Beraz, kasu askotan izan gaitezke donante, eta kasu askotan salba dezakegu beste pertsona bat, edo behintzat bere bizikalitatea hobetzen lagundu dezakegu. Gure gorputzetatik guk pentsatzen dugunak baino gehiagok balio dezake, eta beste pertsona bati laguntzeko. Beraz, definitu dugu donante izateko bidea, baina nola gertatzen dira trasplante horiek. Bada prozesuaren inguruan galdetu diot nik. Persona bati ezbehar bat pasatzen zaionean eta ezbehar horrek eragindako ondorioak bizitzarekin konpatibleak ez direnean, erabakiak hartzeko momentua iristen da. Erabaki horiek normalean medikuek familiarekin batera, familiaren ondoan hartutako erabakiak dira. Aurrera jarraitzerik ez dagoenean eta donazioa donante izateko aukera dagoenean, guk familiari galdetu egiten diogu. Aukera hori dagoela, ea nahi duten, ea etxean noiz betitze egin zuten, ea berari galdetu ezkero zer uste duten esango lukela, eta orduan familiak donazioari baiezkoa eman ezkero, bai analitikak eta behar ditugun frogak egiten ditugu, ikusteko guk hasieran ikusi egunakin iruditu zaigu emaile izan daitekela, baina hori baieztatu egin behar dugu, eta hori esandako froga eta analitikekin egiten dugu. Aurrera baldin bagoaz, eta organo horiek ondo baldin badaude, hartzaileak bilatzeko momentua iristen da, eta behin hartzaileak topatuta, donazio prozesuak aurrera jarraitzen du, eta azkenik organo horiek dagokion hartzaileen gaineraino iristen dira. Zalantzak argitzen goazen heinean, suposatzen duten zulei ere etorriko zaizkiela burura beste 1000 galdera. Nik baneukan bat buruan bueltaka. Pertsona bat hiltzen den momentuan eta bere organoak donatzeko baimena ematen duen momentuan, trasplantea behar duen norbait topatu behar da. Eta topatzen ez baldin bada, momentuan, gorde daitezke organoak edo eunak, hori galdetu. Hemen gauza bat argitu nahi genuke alde batetik, organoak eta hezurmuina beti trasplantean bukatzen dira. Horrek ez esan nahi du, persona bat bai organo edo bai hezurmuin emaile baldin bada, bestaldean hartzaile bat dagoelako dela, eta organoa edo hezurmuina zuzenean persona horrengana dijoa atera eta behar den denborak errespetatzen du. Gero, bai egia dela, eunak, adibidez korneak edo ezurrak edo tendoiak, edo zilborrestetik ateratzen den odola ere, horiek bankura joaten dira, hantxe gorde egiten dira epe mugatu batean, eta persona batek bere bizikalitatea hobetzeko edo behar dituenean, tratamendu bereziakin gordetako egun horiek eskatu eta erabili egiten dira zirurgia horietan. Orain arteko guztia donante izan nahiko bagenu jakin beharko genuken informazioa da. Baina beti preste egotea komenigarria da noski, eta jakin beharko genuken beste informazioa donazioa edo trasplantea guk jaso behar dugunean jakin beharrekoa da. Nork erabakitzen du gure gaixotasuna trasplanteen bidez sendagarria izan daiteken, edo agian ez den gomendagarria bide hori. Non egingo dizkigute egin beharreko interbentzio horiek? Kasu honetan haizeak Araba, Bizkaia edota Gipuzkoako biztanleen inguruko informazioa zuen. Gaixotasunaren arabera, beraien mediku arduradunak erabakiko dute ea trasplantea beraientzako tratamendu aukera badan edo ez. Eta trasplantea aukera bat baldin bada, bidea beraiek markatuko diote eta eramango dute behar den tokira, dagokion itxarontzarrenan sartzeko, eta hemen bai gustatuko litzaigulekela komentatzea, Euskadi mailan trasplanteak, organo edo ehun desberdinen trasplanteak toki desberdinetan egiten direla. Hezurmuinaren adibidez Donostian egiten da, eta gero organoi dagokionez, Giltzurrun eta Gibelana Gurutzetako ospitalean egiten da, eta Euskal Autonomia Erkidegoko gizarteriari birika edo bihotz transplante bat egin behar bazaio,
Valdezilla ospitalea da gure, Santanderren dagoen Valdezilla ospitalea da, ez dakit nola esan, gure referentea edo, ara joan behar izaten dute biztanle. Zera zaitut berria egan zauden herria Denbora oso motzean beraz, erabaki asko eta onak hartu behar izaten dira. Erabaki behar da nork behar duen trasplantea, erabakia donantearen zein organo dagoen egoera honean trasplante hori gauzatzeko, eta prozedura azkar martxan jarri. Ez da erraza izaten familiarekin tratatzea, ez baita agian unerik egokiena sentimenduak kontuan hartuz. Zailtasunak zailtasun, Gipuzkoako trasplanten koordinatzaileak azpimarratu duena hauxe izan da. Oso gizarte eskuzabala daukagula esango genuke. Askotan esan dugu, baina beti esango dugu, ze guk elkarrizketa organo emaileak daudenean, elkarrizketa asko egiten ditugu, eta familien ehuneko oso handi batek, baiezkoa ematen dut, eta gainera zalantzari gabe, eta gainera zerbait positiboa egiten duen konbentzimendu oso. Eta gero, eunen inguruan, medula emailei dagokienez eta adibidez, gazteri oso konprometitu bat ere badaukagu, baiezkoakin aurretik dikoala, orduan, dagokigun partetik, eskerrak ematea Euskaldun gizarteari daukan konpromezuagatik. Beraiei esker, salbatzen diren eixo guztia. Beraz, izan daiteke prozesuen berri ez dugula ideia erabat argirik, gutxi gora bera badakigula zer donatu daiteken edo ez. Baina, hala ere, zentroak dituen datuen arabera, trasplanteetarako donazioen inguruan kontzientzia handia dagoela argi izan daiteke. Une gogorrenean ere eskuzabal jokatzen du Euskal Gizarteak eta hori zoriontzekoa da. Igandean familia askok duten jakingo haiei eskerrak emateko eguna zela. Hartutako erabaki horiek eskertzeko momentua zela. Beraz, hemendik bigarren kafetik eskerrak eman dizkizuegu. Pertsona askoren bizitzak salbatzeko aukera eman izanagatik, edo batzuenak hobetzea ere lortu duzuelako. Nik behintzat baditut belon bakoitzean bi arrazoi eskerrak emateko. Eskerrik asko Juno Romatet Ibarguren, reportaje edarrat eskerrik asko Aizea Olasagastieri ere guretzate tarte hauek hartzeagatik eta haren testigantzekin. Gure minutu hauek nolabait osatzeagatik. Goizeko 11:19 minutu eta Argentinara egin behar dugu salto segituan. Marcos Tedinen bilagoaz, datorren asteburuan izango diren hauteskundeen inguruan hitz egiteko eta nolabait, ea esperantzarako espaziorik baute dagoen jakiteko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esan du goizeko 11:19 direla eta Argentinara goazela, zuzenean, goizeko ordu txikiak dira oraindik, esango nuke goizeko 6ak edo 7ak, oraintxe kontua pixkat dantzan daukat, baina segituan argituko digu, Buenos Airestik zuzenean, Marcos Tedinek, Marcos egunon? Haupa, egunon zelan. Gu ondo eta zu, zer moz zabiltza? Oso ondo, hementxe, goizeko 6ak dira, baina ondo, hementxe, ez naturik.
Bueno, 6:20, Markosek esan zigun, bale, ni 6 esnatuko naiz, eta dena prest, 6:04, bueno, 11:04 zuekin egoteko, beraz, eskertzen diogu Markosi, gauzat esango dizut, eguna horrela astea, kafea edo matearekin hasten duzuzuk eguna, Markos? Ez, beti materekin. Matearekin eguna astea, eta hortik leiotik ikusten dugun eguzki izpioiek sartzen, zure egunak gaur itxura polita dauka. Bai, a ber, nik beti altxatzen naiz oso goiz, 7 edo, eta 14. pisu batean nau, Rio de la Plata guztia ikusten dut hemendik, eta bueno, beti ikusten dut eguzkia jaiotzean, eta oso polita da, oso momentu polita da, orduan aprobetxatzen dute inspiratzeko, así que bueno, ondo. Markos, goiuri ez diot kontatu, juneri ere ez, baina Markos Tedin Laizter Euskal Herria dator bizitan. Barkatu, mikorak itxita dauzkat berri. Aba, noiz. Pongo naiz martxoan, baina bakarreko porretan, bihazte edo. Horrek esan nahi du, topatu behar duela leku bat, Markosek asadoa egiteko. Ikatzak berezia behar du Argentinar asado bat egiteko, Markos? Edo arte ikatzarekin, enzina, erderaz izango litzateken, zuaitzarekin egin daiteke, edo nola egiten duzue? Ezakit, uste dut behar dugun gauza bakarra dela denbora. Pazientzia eta denbora, así que hori baldin badekogu ondo. Egin dezakegu irratsaio hau sua egiten duan bitartean? Ondo legoke, hori ondo legoke. Agian Paorra baserrian Aitor eta Irati Goikoetxeak utziko digute handik irratsaio bat egiten Markosek asado egiten duen bitartean. Ezakit ezingo dugu guk erantzun, beraiek erantzun barko dute. Iritze zait magikoa. Markos, hau egin behar dugu. Zuk egin nahi duzu. Lanean jarri Markos irratsaioaren aurretik, dena prestatzeko. Lanean jarri Markos irratsaioan zehar, gauzak kontatzeko. Eta lanean jarri Markos irratsaioaren ondoren. Nigatik bai, Bueno, a ber, gurekin minutu batzuk egin eta asado bat prestatzea, eta han Paorra inguru horietan, nik uste plan zoragarri egiten ari. Hori egin behar dugu. Goizuk 11:22 dira, Markos Tedin Rio de la Plata guztia hortik leiotik ikusten duela daukagu, baina ikusi behar duguna da etorkizunak ere zer duen nolabait gordeta Argentinar politikan, eta hori, oraindik ez dakigu, baina nolabait aztertzen hasi gaitezke, urriaren 26ko hauteskunde legislatibo horietan, Markos, gerta daitekeena, ze hainbat esarleku berrituko dira, diputatu berriak sartuko dira, senatari berriak ere bai, nolabait, aldaketa partzial bat gertaliteke datorren igandean. Hori da bai. 12 egun barru izango dira hauteskunde legislatiboak, eta kongresu erdia berrituko da, gutxi gora bera, orduan bai, data importantea da, guretzat, eta ikusten da kaletan, ikusten da donon, jendea, alegin handia egiten ari da hauteskundeak irabazteko, alderdi guztiak, eta nik uste momentu kritiko bat dela, ze azken astetan ikusi da Mileik apurtxo bat boterea galdu duela, orain arte, 2023tik ona, Milei egonda gobernatzen dekretuen bidez. Hau da, Argentinan dekogu gauza bat dela dekreto de necesidad y urgencia, eta hori da presidenteak atera ahalduen dekretu bat, lege bat ezartzeko, edo lege bat kentzeko, edo beto bat jartzeko, edo Eta dekretu hori jartzerakoan, gero kongresuaren bi kamerak baietz izan behar dute, diputatuak eta gero senatuak. Eta orain, politikariek nahi dute lege bat atera, non Mileiren dekretuen, Mileiren dekretuak murriztuko lirateke. Orduan, hori da orain gauden momentuan, nik uste oso kritikoa, eta orain Mileik nahi duena da kongresua bere aldea izan, baina nik uste dut azken hauteskundiak ikusita, non ofizialismoa galdu duela, nik uste dute, de hecho, boterea galtzen jarraituko duela Mileik. 2023tik Mileik 70 dekretu baino gehiago ezarri ditu. Asko izan da, ipatu duzun urgentziazko bide presidenzial hori edo jorratzeko, joera esango du, ez da, Markos, nolabait, presidenteak dekretu horiek baliatu ditu nolabait bere presidentzia politika egiteko modu iaia bakar bezala.
Bai, nik uste oso antidemokratikoa dela eta nahiko totalitarioa, baina egia da orain arte berak ez du izan kongresuan gehiengorik. Orduan oso zaila izan da berarentzat, Millerentzat eta bere gobernuarentzat euren politika mota ezartzea. Hemen Argentinan badeko sistema bat, badago kongresu bat, eta kongresua jendeak bozkatzen du, eta azkenean hori da demokrazia guretzat. Baina, klaro, presidentak badeko botere hori, dekretuak eta betoak ezartzeko, eta orain arte, naiz eta gehiengoa ez izan, Mileik izan du kongresuan aliatu asko, baina, klaro, orain aliatuak ikusten ari direna da, jendeak ez duela onartzen edo, ez duela aguantatzen Mileiren gobernua, gero eta irudi negatibo gehiago du Mileik, orduan kongresuan zituen aliatuek orain ezetz esaten dute, eta, lege berri hau aterako dute seguramente aste hauetan. Hor badago gai bat, nolabait kokatu behar dugu entzulen artean, Marcos, zer den la libertad avanza, alderdi edo mugimendu konservadorea, eta hor, Jose Luis Espertekin izan da arazo bat, nolabait, hautagaitzari uko egin bar izan dio, finantzak eta irregularraren ondorioz edo. Bai, hori da, momentu honetan Argentinan badauz 3 alderdi handiek, lehenengoa da La Libertad Avanza, hori da ofizialismoa, Mileirena, ultraliberalak, ultra eskuindarrak, gero dau el pro da konservadorea, eta gero da, hirugarrena da peronismoa, Frente Patria. Orduan, hauteskunde hauetarako La Libertad Avanza eta pro, hau da, ultra eskuindarrak eta konservadoreak batu dira hauteskundeak irabazteko. Eta zerrenda bakar bat egin dute bion artean. Eta jarri dute lehenengoa Espert. Eta Jose Luis Espert da, izan zen, eta bada, eta ez zen izan, Mileiren lagun mina, Mileiren irakaslea, oso Mileiren pertsona gertuko bat, eta bera izango zen, hauteskunde hauetan zerrendak, gidatuko zituena. Zer gertatu zen, azken asteetan, aurkitu zioten Esperti narkotrafikoarekin lotura bat. Orduan, baina Espertau ultraliberala eta oso konservadora izateaz gain, ze hortan dabiltza, hauetzen izan narkotrafikoaren orka mano dura edo esku gogorra behartzela zion hori? Bai, beti ateratzen zen edozein edebietan esaten karzelo bala mundu guztientzat. Eta orain ematen du bera da narkotrafikoarekin lotura duena. Eta oso polemiko izan da, baina nik uste dut aurre ikus zezakena, baina en fin, narkotrafikoarekin loturak izateagatik, bere hautagaitzari uko egin behar izan dio, azken astetan, eta bajatu egin da, eta ezabatu egin da politikatik, ez da berriro gertuko, eta albiste ona da peronismoarentzat, ze orain ofizialismoak galdu duela, hautagaiarik nagusiena. Orduan, albiste ona da peronismoarentzat. Aizu, baina hemen egonda mugimendu bat orain, eta nolabait, Argentinako eskuinek topatu du, ez dakit profil politiko eta akaso, ez dakit Esperten kasuan teknokratagoa den profil batetik urrun, nolabait, bere ordezkoa. Nahiko antipodetan dagoen emakume bat. Bai, orain, ordezkoa Karen Reichert da, eta Karen Reichert ez deko eskarmenturik politikan, ez da politikaria. Argentinako bedet bat da, komatxo artean, aktoreza eta modeloa eta telebistan aurkezlea. Baina kontua dago, hauteskundeak irabazteko PROK eta La Libertad Avanzak egin zuten zerrenda bakar bat. Eta, klaro, azkenean kontua da, La Libertad Avanzak beti izan dau
eurek politikatik at daudela, orduan eurek zerrendan jarri nahi zituzten, politikan ez dauden pertsonak. Orduan jarri zuten espert, lehenengoa, espert bai politikaria da oso garrantzitsua, baina gero zerrendan dauden guztiak ez dira politikariak. Orduan esperten berri izan zutenean, esan zuten jarriko dugu beste bat espert ordezkatzeko, eta aukeratu zuten Santilli, Diego Santilli. Santilli da pro alderdi kontserbadoreak jarri zuen politikari bat zerrendan. Baina, klaro, justiziak esaten duena da ez, zuk ezin duzu aukeratu nor joango da ordezkoan. Bigarren dagoena joango da ordezkatzera. Orduan hori. Orain geratu da Karen Richard hau lehenengoa, eta bera izango da burua hauteskunde hauetan, eta oso kezkatuta daude, ze uste dute inork ez duela bozkatuko olako pertsona bat, batez eskarmenturik ez duelako. Orduan hori, ikusiko da, orain eztabaidatzen ari dira, ia boletak berriro imprimatu behar diren, ala ez, orduan horretan daude. Nik uste dut nahiko kezkaturik, baina, ikusiko da, 12 egun barru. 12 egun barru izango dira hauteskunde horiek, aipatu dugu, nolabait ze mugimendu gertatu diren eskubian, la libertad avanza, Javier Mileiren alderdian. Peronismoari buruz hitz egin izan dugu beste atutan, Marcos, ze egoeratan iritsiko da peronismoa igandeko hauteskundetan? Nik uste dut indartuta, baina ez eurek indartu egin dutelako. Baizik eta, ofizialismoak gauza guztiak gaizki egiten ari da. Orduan, peronismoa, azkenean aprobetxatzen ari da horretaz, baliatzen ari da horretaz, baina nik uste dut peronismoak egin behar duena da profil baju bat izan, horrela jarraitu, eta ahalik eta bozka gehien lortu, baina nire ustez behintzat, peronismoa ez da egiten ari ezer ondo. Baina, besteek hain gaizki egiten ari diren gauzak, azkenean hori onuragarria da peronismoarentzat, baina profil basu daukate orain. Aizu, peronismoaren hautagaia norden aipatu beharko diogu entzulei, datorren igandera bidean, Marcos? Bai, barkatu. Jorge Tayana da, lehenengo... Badauz bi, Jorge Tayana eta bestea da Itai Hackman. Taren polemika bat sortu da, beringurruan ze Israelen jaioa da, bigarren hau. Eta berak ez du aipatzen. Ez du esaten Israelen jaio denik. Eta purtsu bat polemika sortu da horregaitik, baina hori. Ez dira oso ekstremistak peronismoaren profilak, kandidatuak, hautagaiak. Beraz, nik uste dut ondo dauz, nik uste dut ondo pentsatu dutela momentua kontuan hartuta. Ze jendeak ez du nahi peronismora itzuli oraindik nik uste. Hori, profil basuko hautagaiak aukeratu dituzte. Buenos Airesko eskualdeko hautagaitza horiek aztertu ditugu, behintzat hautagai nagusienak, 2025ko hauteskunde hauek, Buenos Aireseko hauteskunde hauek datozen igandean izango dira, eta bertan ikusiko dugu, Mileiren eskuin gobernu horrentzat nolabaiteko atzera pauso hori baieztatzen doan, eta tira, gertatzen dena, eta azken orduko horiek ere, joango da Marcos Tedin, Buenos Airestik kontatzen. Marcos, bezarka da handi bat, eta laizter arte. Bai, bezarka bat, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta gu bagoaz aurrera entzuleok, puri-purian tartean murgildu behar dugu eguerdiko 12 bidean. You got the cinema. It's you. I'm not getting over it.
Darling, is it cool? I'm starving when it comes to this. I guess we're in time. Gaurko saioaren azken txampan murgiltzeko puri-purian tartean murgildu behar dugu, eta Imanol González Gurrutxaga egun batzutan ez dugu gurekin izango, ze, bueno, bere gomendio entzun eta badoa. Bazoaz, Bartzelonara zoazte? Bai. Handik New Yorkera? Bai. Anai fin laburaren azken kolpera? Baita. Eta Imanol González Gurrutxago dago, oraintxe urduri? Baita. Gizajoa. Ibizia izi. Beldurra ematen dizu egan egiteak? Batez. Beldur gehi ematen eta hauntza iritsi eta arazon bat jartzea. Baina... Ondo eraman, paperak eta dena txukun, Dena listo. Hanka irian jarri arte, ni guandik urduri ongonez. Niritsi aeroportura eta ez dira gainera bereziki jatorrak, nik gogoan dut pixkat tentsio uneak edo pasatzen dituzula, zegia da, bueno, papera, aduanak ez dakizer, customs, eta holako gauzak izaten dela momentu tentsu bat, baina lasai iritsiko zara, eta... Aber egidan. Customs. Bestela hori kontatu, eta jazta. Hori grabatu, sartzen etxizutela utzi, eta... Informazioa ondo eraman, gero ez ari erixen zarenean eta galdetzen dizunean hango poliziak zertara zatoz, non egin behar duzun lo, ezin diozu erantzun, ez dakit, Under the bridge. Unknown. Ez. Nik hemen zalantza daukat, zuen esta eta tramitatzerakoan turistak zaretela esango zenuten. Uri ben gertatu ditzaigun Kaliforniara surf mundial bat grabatzera joan, eta kamaragileari esan genion, eizu, ez du lanekot bisadoa tramitatu, ze kriston roioa zan, eta zaizu ardun turista ez zela goaz, eta beste, iritsi gara custom sortako hori erago batera, eta zertaz atozte, zera grabatzera munduko txapelketa Kaliforniara, eta hangeatu zien antzuden beste biak autotoa. Nere lagun Iker Ibañez, gaina horrelaxi esango dut, abizenekin, agian ezagutuko duzu, mutiko hile hori bat, eta bene egiten du lana, Madrileko korrespontxala, dantxe dago Madrilen kongresuan, eta berak bertako albisteak, eta politikaren azken ordua helarazten digu, eta ben, Euskal Telebistan, ni berarekin joan nintzen Marokora. Eta, aipatu genuen baita ere, bantxe paper bat bete behar genuen egazkinean, iritsi aurretik, eta lagun kuadria bat joan ginen, eta esan genuen ez jartzeko, zei aurretik norbaitek konbendatu zigun ez jartzeko kazetaria ginela. Eta asmatzeko, bat ez egit, nik marketing teknikaria naiz, edo nik enpresa honetan egiten dut lana, edo horrelako zerbait jartzeko, baina kazetaria ez jartzeko, zer egin zuen Ikerrek? Bakarra izan zen, zei joan ginen, eta ze jarri zuen, kazetaria. Bera, kazetaria da. Bera, bokazioz kazetaria da, orduan, kazetaria detzen, eta orduan, han iritsi ginen Marokora, eta antxe, zegitzen bat denbora egon ginen bere zai, ze noski iritsi ginenean, santzioten. Txikito gukin. Txikito gukin, venga. Eta Ikerren garaiko ingeles makaronikoarekin, eta beste hizkuntzen ezagutza ezarekin, antxe aritu zen burrugan, eta gu zai. Eta esperoan, eta gure lehenengo eguna hortxe luzatu zen, horrelako kontuengatik, beraz, Imanol, kontu zibili. Ze gauza, herrialde horrelako arraroetan, nik beste anekdotat kontatuko du, hasi garela, denbora daukagu erdiko amabitara bidean oraindik, Marroko zen ginen dokumental bat grabatzen, nik 19 urte nituen. Eta joan ginen ara, bidai agentzia bat zuen tipo bat, lagun bat, Antonio, nere lagun eta sozio zen Eixitxo, eta ETB-ko kamaragile lanak egiten zituen Iñaki Elola. Bera orduan ETB lanean zebilen, eta ezagutzen genuen beste bat proiektutatik, eta lau joan ginen, nik gidoi zuzendaritza lanak egiten dituen, eta berak pixkate zuzendaritza eta realizazio lanak, eta antxe ginen. Eta horrelako batean, zabor inguru batean, hauntza batzuk jaten ari ziren, eta plano pare bat hartzen ari ginen, eta Marrokos bazen eta bada, honen baten itzen marko dugu, bertan gertatzen ari den mugimendu sozial eta nolabait aldarrikapen kolektibo horietaz, ari dira nolabait regimenaren aurka altxatzen ere, baina momentu hortan oraintxe bezalaxe, diktadura monarkiko batean, kokatuta zegoen herrialdea, dagoeneko Mohamed Zigarrena zen errege,
eta txibatuak zeuden. Eta norbaitek kaso gogoratuko du, kontatu diotelako, hemen gure Euskal Herri honetan ere hegoaldean, frankismo garaian hau gertatzen zela, poliziari txibatazo bat eman, hau edo bestek hau egin dute, eta izan ziteken delitu handi edo txiki bat, baina trukian zerbait lortuko zenuen. Eta hau esekola egin zuten, poliziak atxilotu egin gintuen, eta antxe komisaldegian ginen deklaratzen, eta esamar genuen zertara dedikatzen ginen. Eta garbi geneukan, eta gainera gure gida lanak egiten ari zen Antonioko, eta piku bidaia eginda zeuzkenara, kazetari ginela eta dokumentalat egiten ari ginen migrazioaren inguruan kontatzea baimenik gabe ari ginen hartan, etzela oso ideia ona. Eta Iñaki Erola orduriz dagoen, eta berak ETB-ko txartela atera nahi zuen, bere kazetari edo kamaragile txartela da. Igordezakoi, eta etzak esan kamaragile izela da. Eta zesan goetu orduan da. Ikesan, hola gehiatu ginen pixketa, frutategi badukek. Ik fruta saltzek, eta gero aiz, afizioz bideogile. Claro, momentu iritsi izan, Iñaki Erolak esan zuen, yo frutero, bananas, platanos, manzanas, eta gudenak barreari ezin helduta, baina era berean, akojonatuta, esatzen hemen, hendik, gau pare bat kartzelan imar balima ditu, poka grazia Marrokoseko kartzel batean bukatzeak, eta orduztik daukagu katxonde hori, eta frutero, eta... Zergatik frutaen da bat? Ziegulako beste zer okurritzen, eta tipo aia deklarazio hartzen hasi bartzan, da batzetorren, eta Antoniok esan zuen, berak bidai agentzia bat zuela, bestea musikaria zela, ni musika ikasle, emerezi urterekin oraindik hogi bidatez izatea plantean ezaken, eta laugarrena, baina Kirolak ja, barkaia zuen, bai estarria gaur ez dakit nola daukadan, atzo baino hobeto xo daukat, baina ez zera bat ondo. Eta Iñaki Erolak zerbait esan bartzuen, eta orduan etzaion ezer okurritzen, bafrutategia. Eta, balaxe salbatu genuen, ordu batzuk pasa genituenan akojonatuta, eta... Imanol, zuk zer esango duzu? Atera gintuzten. Orduan zuk Imanol esan behar duzu, da, zein da teoria, zertara zoaztela? Hobeto antenan ez errez esatea. Arrastorik izusteko. Tendena zina kontatu. Ba, Imanol New Yorkera doa, fin laburra nahi datozen hilabetetan amaituta egongo da, eta bantzuleok zuek ere ikustiko aukera duzuen, baina momentuz Imanoli eskatuko dioguna da, bat lasai egoteko, dena ondo aterako da Imanol, eta bigarrena, zein da zure gomendioa, gaurko bigarren kafearen puri-purian ontarako. Bida, gaur ekarri dizuet telesail berri bat estrenatu dela esango nuke asteburu hontan, Netflixen estrenatu da, eta bere izena da AKA Charlie Sheen. Da Charlie Sheen aktoreari buruzko historio bat, eta bueno, telesaila da, atal asko ditu, eta bertan aipatzen da edo kontatzen da Charlie o Carlos izeneko denok o jende gehienak ezagutuko duten aktore honen historioa. Egia esan nahiko interesgarria intzait, igual luzeare bai momentu batzutan, takita inbeste atal behar zitun, edo ezakit inkluso telesail bat izateko beharrik bazeon, ze momentu askotan sartzen da detaile asko, bere bizitzako detaile askotan ez dana beharrezkoa, eta ez interesgarria ez dana, ez dalako, baizik eta igual gehiegi luzatzen dolako. Baina, azken baten da historio bat Charlie Sheenei buruz, Charlie Sheenek kontatuta, eta holako kasutan askotan ez dakigu narratzailea bea oso fidagarria dan edo ez, bat ez ondo neukita narratzailea kasu honetan ex-alkoholiko eta ex-drogadikto bat dela. Ordu, gauza batzuk edo beak gogoratzen ditun bezala izan arren, igual ez ziren hola gertatu, edo detaile txiki batzuk azuta dauzka, eta horrek baita aldaketa handiak ite ditu. Baina, orokorren disfrutatu dut, orokorren ezagutu duten historio hori lehenagotik enun ezagutzen, eta bai, kurioso egin zait, nola familia arteko harreman horiek nola garatzen dien, nola zitorren familia oso ezagun bat izatetik, edo bere aita oso ezaguna zanetik, aktore oso ezaguna, izena etzetela etortzen. Martin Sheen da, bere aita, bai. Martin Sheen aktorean semea da, orduan, pixkat hori nola garatuzun, nola hasi zan telebista munduan, aktoretza mundu hontan, eta baita oso kurioso nola Sean Penn eta George Clooney zitula bere gaztetako lagun, eta gaur egun ematen do diela, txikitako aspaldiko lagun batzuk edozein pertsona izan altzienak, eta gaur egun oso ezagunak dienak. Hemen gomendioa, Netflixen ikusgai duzuen telesaia, eta bide batez nik baiezatu dudan Imanol da, ez Charlie Sheenen aita norden baizik, eta bizirik ote dagoen, eta Martin Sheen bizirik dago. Bai. Noen burua nola aspaldi ikusi izana, baina gerora igual bilatzen hasita duela bi urte ikusi zuen telesail batean o pelikula batean egongo zen, oraintxe ez datorkit burura, baina bai, 85 urte ditu Martin Sheenek, eta... Agertzen da bere genero indarkeriagatik
eduki zuen epaiketa, edo ez dute zer aipatzen gai honen inguruan. Eta da beste dokumental bat zuritzeko aktore matxiza baten irudia. Ba, ez dakit, ez dut bukatu telesaio. Ados. Ze pixkaldu zeiten eta ez dut bukatu. Baina, balik, bukatzen badin badet, urrengo astean etorreko nez, eta komentatu gizuet. Bueno, eta hor ikusiko dugu zuk aipatu ezela, Imanol, gauza batzuk ondo gogoratzen diten, eta beste batzuk gogoratu nahi dituen. Nik enekien hau Charlie Sheenen inguruan, baina Goiuriren azpimarra honek ere jartzen gaitu nolabait, telesaia ikusteko zelatan eta jakiteko zer kontatzen den eta zer ez den kontatzen. Are kontatuko dizut pixkat gainetik kontatzeko, dauzkala hainbat salaketa, baina horien artean horrela nagusia izan zena, eta berak paiketan bere burua ere erroduntzat jozuena izan zen, bere emazteoia, Brooke Muller, mehatxatu zuela eriotzarekin, labana jarri ziola lepoan, eta esan ziola, akatu egingo zuela, eta gero onartu zen, alaxe egin zuela bai. Bai, zerbait aipatzen da. Nere kezkak horrelako dokumentalekin, bai, Charlie Sheen aktore ospetsua, bai, egin du, ez dakit, Txuana Halfman telesaia adibidez, askok ikusi duguna, baina, orain dokumental bat bere bizitzaren inguruan, ez dakit. Bueno, zuritza ez interesatzen baino. Nahi interesgarri irutu zait. Egia daulako kasutan, dokumentaletan orokorren ez dakizula fuente hori ze puntuaino dan fiablea eta zein ez. Bi dokumental mota ezberdin aipatu aldia zentzuntan, bat da jarraipenetan oinarrituta eta gero zuzendariak erabakitzen dula historiaren ze partein, o ze parte kontatu, eta bestalde, hori, protagonista beak kontatzen dizunen historio guzti hori. Ez zaidala interesgarria iruditzen, bere bizitza egin interesgarria izan daiteke. Iruditzen zaidana da, horrelakoak egiten direnean, batzuetan erabiltzen dela produktu hau, ikusentzunezko produktu bat, irudi zuriketa bat egiteko, eta famatua dena are famatua egiteko, eta azteko, berari azte interesatzen zaizkion gauzak, eta beste alderdi batzuk goratzeko, eta hemen ezer gertatu ez balitz bezala egiteko. Hori egiten zait, askotan gertatzen dela. Jakiteko horrela den ala ez, ikusi behar. Ikusi behar, eta oraindik Imanolik osorik ikusi ez duen horretan, eta besteok ikusi ez duen horretan, ikusi beharko du, zer dagoen atzean, eta ze puntutaraino saiatu den bere burua zuritzen. Zoragarria litzateke, dokumental hori edo telesailau nolabaite baliatu izana, barkamen eskaera eta aitortza publikoat egiteko, baina susmoa daukat, hori ez dela izango topatuko duguna, eta akaso zuri eta beltzaren artean grisen bat topatuko ote dugun ala ez, hori da, akaso baiezatzeko daukaguna. Hortxe lehen proposamena, aka Charlie Sheen, zera Netflixen ikusgai dagoen telesaia. Julen Goikotxe Arbegozok ere, badakar bere proposamena, Julen, zina zurea. Nere kasuan ez ikusteko proposamena da, Beiz and Morales, edo Beiz eta Morales, edo horrelako izenaretik hasita xelebrea den telesail bat, Netflixen ikusi dunik, baina gerora begira arituta ikusi dut, badela RTV eta ZDF kateen arteko, kate Espainiar eta Alemaniarren arteko elkarlan moduko bat, edo elkar ekoizpen hoietako bat, eta, ez ikusteko gomendioa esan dut dela, eta historia daukan honena da, akaso Kanera herrirletako txoko polit batzuk agertzen direla, baina bestelakoan ez dauka ezerra hundirik. Pixka bat testu ingurua jartze aldera, Kanaria herrirletan, hilketa batzuk gertatzen dira, eta hildakoek edo hilketa horren inguruan beti dago lotura alemaniarren bat. Orduan, Guardia Zibilak eta Kanarietan dagoen polizia agente alemaniar batek hartzen dute ikerketaren ardura, Miguel Ángel Silvestre eta Katia Felin dira, Guardia Zibileko sargentua eta polizia alemaniarra gorpuzten dituzten aktoreak, eta, ez dauka inundik inora sinesgarritasunik, ikerketa jarraitzeko ere ez du inungo momentutan erakartzen, pertsonaien trataera ere kontatzen den guztia, niri behintzat artifiziala egin zait, pertsonaia ikusten duzunean, eta ez dakit ez, pertsonaia batzuk sinesgarriak egiten zaizkizu akaso, kasu honetan inundik inora niri ez zaizkite sinesgarriak egin, Miguel Ángel Silvestre Guardia Zibil sargento bezala horrela, pertsona inteligente modura ez dut inondik inora ikusten horrelako telesail batean.
oso luzeak dira, 4 kapitulo dira, baina oso luzeak dira, ordu eta laurdenetik gorako kapituluak dira, nik uste dut horrek ere ez duela laguntzen, egia da, kapitulo bakoitzak bestearekin, ez da kasu baten jarraipen, hau da, kasu bat gertatzen da, kasura argitzen da, eta beste kapituloan, egia da, guztia Kanaria herriletan gertatzen dela, baina ez dute loturarik, hau da, bi pertsonaiak, hori da, nik bi ikusi ditut, bigarrena ikusteko esfortzua egin duen, asuntoa zuzentzen ote zen, baina konturatu nintzen ezetz, 4 dira guztira, eta gero pixkat begiratzen arituta, ikusi dut, Espainiar Telebistan bota zutenean ere, azken kapituloa goizaldeko ordu txikietan bota zutela, aurrekoek batzutelako batere arrakastarik izan, beraz, oso aspertuta espaldin bazaudete, ez ikusi Beizan Morales. Ederra proposamena hilen. Nik gauza txalatu barra daukat, bigarren kafearen lankiden artean, eta da, zerbait ikusten hasi konturatu, hau, baina bukararaino ikusiko dut, eta bukarara arte ikusita kontatuko dizuet, ez dela ikusteko modukoa, uste dut txalotzekoa dela. Esan, txundituta naukazue, lehenguango jurik ere ipatu zuen, Eukene Larraterekin egon ginenean. The Housemaid, la asistenta liburua, ez gomendio bat zela bai. Eta 3 irakurri zituela. Egia da, irakurri ditut. Beraz, oso txalotzekoak zuen, jardunak. Nik pelikula bat dakart, eta uste dut benetan oso pelikula interesgarria eta gomendagarria dela. Hau bai da gomendio bat, Julen. Ea ba. Ikusteko modukoa da. Al puto lo mandaron adentro. Usted se desempeña como mecánico en el sector de preparación primaria en interior de minas. ¡Parecemos niñas de secundaria, dale! ¿Puedo? ¿Tuvo alguna queja sobre mi trabajo? Entzun dugun hori Luz Pascal da, bide batez, Pedro Pascal aktore ezagunaren arreba, dexente gazteagoa. Paco León da beste protagonista, Argentinako Patagoniako hiri bateko mehatzaritzako, lehen emakumearen nolabait egiazko historio batean oinarritutako pelikula honen protagonistak. Borrokaren inguruko drama langile borroka batetik eta trans borroka bestetik. Charlotek lortu zuen, lehen emakume mehatzaria izatea, bera gorpuzten du Luz Pascal aktoreak esan da bezala, emakumeek eskualdeko diruiturri nagusi horri, ikatz mehategira sartzea debekatuta zuten herri batean. Txineskeria baten arabera, eta hemen pentsa, matxismoaren da patriarkatuaren indarra, emakumeak nolabait mehatza, erortzeko mehatxu bat ziren, emakumea sartzen bazen mehatze batera lanea, horrek ekarriko zuen gaitza eta sortuko zuen hori erortzea. Eta hori nolabait kulturan egin txertatuta egonda, mehatzaritzako lan hori erabat gizonezkoentzako zen, gerora bestelako txinesmen horiek ez, indarra eta bestelakoak. Baina pelikula honetan esan da bezala hori borroko hori gauzatzen da, baina nolabait Charlotek borroko hori gauzatzen du trans emakume denetik, eta lortzen du mehatze horretan sartzea. Oso gogorra da pelikula, uste dute trans pertsonen eskubideen inguruan zera osnartu ematen duena, baina lortzen berak borroko horretan nolabait eutxi sistema hori eraldatzen hasi, iraultza bat piztu, eta hemen sortzen da, langile borrokaren epika, amodio historia,